Kaixo guztioi, bideo honetan hitz egingo dugu erreakzio kimikoi buruz eta normalean ariketa hauetan ematen digute testutxo bat, esaten digute nolakoa den erreakzioa eta guk eraman beharko dugu gure metodo honetara, ezta? Honela jazten ditugu. A izango da konposatu bat, B beste konposatu bat eta eskerren agertzen direnak, hau da, A gehi B batzen direnean, hoiek erreaktiboak ditzen dira, hasierako konposatuak. Hauek biak erreakzionatzerakoan, sortuko dituzte konposatu berri batzuk eta konposatu hauei produktuak deituko diogu. Prozesu osoari, hau da, erreaktiboak haien artean erreakzionatu eta produktuak lortzeko prozesuari erreakzio kimikoa deituko diogu. Zein da bideo honen helburua? Helburua izango da, ikustea zelan testutik hau bezalako egiturak sortu alditugun, ze ariketak egiteko lehenengo pausua da erreakzio kimikoa idaztea. Bigarrena izango da doitzea eta hori hurrengo bideoan ikusiko dugu. Beraz, hasiko gara A ataletik eta ikusiko dugu zelan geratuko zen hau modu honetan idatzita. Egin behar dugun lehenengo gauza irakurtzerakoan izango da agertzen diren konposatu ezberdinak identifikatzea. Egingo duguna izango da azpimarratzea. Ikusten dugunez burdina bi oxidoa. Hau izango da gure lehenengo konposatua. Hori ikusiko dugu zelan jazten dugun. Bestetik karbono monoxidoa. Ikusten duzuenez formulazio ez organika ez badakizue ezinezkoa izango zaizue jakitea zen idatzi erreakzio kimikoa. Beharrezkoa da. Orduan, hauek biak erreakzionatzen duenean, burdin metalikoa lortzen da eta karbono dioxidoa askatzen da. Hori da ariketak esaten duguna. Beraz, ikusten dugunez dauzkagu 1, 2, 3 eta 4 konposatu ezberdin. Orain egingo duguna izango da konposatu hauek idaztea. Ez nahi sartuko formulazio organikoan, hori jakin barko zenukete, baina burdina 3 oxidoa hau bezalako izango da. F, B, O, 3. Bestetik esaten digute karbono monoxidoa. Karbono monoxidoa hau izango zen. Gero esaten digute burdina metalikoa. Formulazio organikoan metalak metalekin ez ditugu ikusten normalean. Salbuespen bat da. Metalak agertzen zaizkigunean elementu jartzearekin nahikoa da. Burdin metalikoa agertzen bazaigu, horrela jarriko dugu F, E. Eta ez diogu azpindizerik jarriko. Eta azkenik daukagu hemen karbono dioxidoa. Karbono dioxidoa. Beraz, gure enuntziatuan 4 konposatu ezberdin ditugu. Zein izango da bigarren pausua? Jakitea zeintzu diren erreaktiboak, hau da eskerrean agertzen zirenak, eta zeintzu diren produktuak, eskuinen agertzen direnak. Eta horretarako ulertu beharko dugu esaldiak esaten diguna. Burdina oxidoak karbono monoxidoarekin erreakzionatzen dutenak izango dira erreaktiboak. Haien artean batu eta zerbait berria lortuko dutena. Beraz, hau eta hau izango dira gure erreaktiboak. Burdina eta karbono monoxidoa. Eta ondorioz, lortuko dena izango da produktua eta askatzen dena baita ere izango da produktua. Askatu aditza agertzen denean, lortu, askatu, horiek egiten diote aipamena beti produktuei. Beraz, hau antolatuko ditugu honen arabera. Beraz, hauek izango ziren erreaktiboak eta hau produktua. Esatea batzuetan, parentesi artean jartzen dela agregazio egoera. Gas, likido, akuoso, horretan ez gara sartuko, ariketak gainera informazio gehiago emarko zigun, ez digute ematen horrela. Horrela, kolore hauek ez dira gertu behar, da jakiteko hauek direla erreaktiboak eta hauek produktuak. Urrengo pausua izango zen doitzea, baina esan bezala hori urrengo bideoan egingo dugu. Bideonen helburua da testu honetatik hau idazteko kapasak izatea. Jarrituko dugu B eta C atalarekin, baina horrelatzen dizuet bideoaren deskribapenean izango dituzuela bi PDF. PDF batean agertzen dira ariketa pilo bat IES Artaza Romo Institutoko e-learning web orrialdetik hartu eta daudenak pizkat moldatuta baina ia berdinak dira. Eta orduan, PDF horretan agertzen dira horiek, eta alboan, aurkituko duzue, beste PDF bat zeinetan ariketa bakoitzari dagokion erreakzio kimikoa agertzen den. Nire ustez beharrezkoa da lehenik eta behin honekin lantzea eta argi izatea zelan idazten diren, ze ondoren datozen gauza guztiak ulertzen baituzue, baina ez bazarete kapasak hauek egiteko, asko faltatuko zaizue. Beraz, zendakoa, daukazue PDF bat ariketa pilo batekin, eta beste PDF bat zeinetan bakarrik agertzen den erreakzio kimikoa. Beraz, joango gara B atalera.
Bigarren honetan, berdina joan gora irakurtzen amoniakoa. Hau konposatu bat da, beraz, markatuko dugu, amoniakoa. Industria mailan eta baita garbitasunerako produktu moduan askotan erabiltzen den substantzia bat. Amoniako hori buruzko informazioa. Lortzeko, ontzitzi batean hidrogenoa, beraz, hidrogenoa markatuko dugu, eta nitrogenoa baitare konposatua sartu behar dira baldintza proposetan. Dauzkagu 3. Orain jakin barko dugu zeintzuk diren erreaktiboak eta zeintzuk produktuak. Askotan, esaten digute konposatu bati buruzko informazioa eta gero esaten digute. Lortzeko, horrek esan nahi du, hau izango dela produktua, hau da lortu nahi duguna. Amoniakoa lortzeko, ontzitzi batean hidrogenoa eta nitrogenoa sartu behar ditugu. Hau da, hidrogenoa eta nitrogenoa erreakzionatzerakoan amoniakoa lortuko ditugu. Beraz, parkatu. Ja jartzen ditu zeintzuk diren, ja badakigu hauek izango direla erreaktiboak eta hau produktuak, baina horretiz egin barko genuke, konposatuak idatzi. Ez da beharrezkoa konposatuak idaztea, baina da, hobetu lertzeko amoniakoa, goratzen bauzue, NH3. Eta orain, hidrogenoarekin eta nitrogenoarekin hidrogeno da H2 eta nitrogeno N2. Eta askotan galdetzen dio zuen buruari. Eta zelan dakigu bi hau jarri bar dugun edo ez. Orduan nik komendatzen zuet, badaude batzuk askotan agertzen direnak, eta ben joan gonez idazten, horiek azpi bi indizea jartzen zaiona. Nik momentuz hauek ikasiko nituzke. Hidrogeno, nitrogeno eta oxigeno dira oso ezagunak, etengabe. Normalean ikasten ditu egun 3 lehenengoak agertzen direlako etengabe gure egunerokotasunan, ezta? Eta gero, fluor, kloro, bromo eta iodo, hauek laurak, goratzen baduzu taula periodikoan dira mazazpigarren taldeko elementuak, hauek baita ere azpi bi izaten dute. Beraz, hauek agertzen zegunean hidrogeno, nitrogeno, edo kloro, edo iodo, hauek beti jarri barko ditugu azpi bi erekin konposatua ondo agertzeko. Kontrakoa esaten ez badigute, bale? Beraz, hauek dira dauzkagun konposatuak. Beraz, hau izango zen gure bigarren ekuazioa, reakzio kimikoa. Dakigu nitrogeno eta hidrogenoa erreakzionatzen dutenean, lortuko dugula amoniakoa. Esan bezala, azpi bi jarriko ditugu, kasu, zenbait kasutan. Bagoaz, zeatal egitera. 3. oso laburra da, baina ikusiko dugu. Etanola erretzean karbono dioxidoa eta ura lortzen da. Lehenik eta bain, etanola, esan dezakezu, baina etanola zer da, nik ez dut ezagutzen. Etanola ez da formulazio ez organikoa karbono dioxidoa eta ura bezala da, formulazio organikoa. Orduan, bi aukera. Edo etanola formulazio organikoa ikasi duzu eta badakizu zelan izendatzen den, edo interneten begiratzen duzue, edo ariketak berak eman barko dizue ondo egiteko. Nik aurreratzen dizuet, etanolaren formula dela C2H6O. Formulazio organikoa ikusi ez duzuenok, harritzen zaizuen lehenengo gauza da, hemen ez direla simplifikatzen aurrekoetan egiten genuen bezala. Kasu honetan ez genuke simplifikatuko oxigenoak bat daukelako bakarrik, baina askotan ikusiko duzue zenbaki hauek ez direla simplifikatzen formulazio organikoan. Jarraitzen dugu. Ze konposatu gehiago daukagu karbono dioxidoa eta ura. Eta kontuz, hemen agertzen zaigu gauzat oso garrantzitsua dena. Erretzean. Erretzean edo konbustioa agertzen denean, dira sinonimoak, erretzean edo konbustio hitza, horrek adierazten duena da hor daukagula oxigenoa. Hor ari garela erabiltzen oxigenoa. Hau da, etanola erretzean esan nahi duena da etanola oxigenoarekin batzean edo erreakzionatzerakoan, beraz, hobi jarri barko dugu. Edo konbustioa, etanolaren konbustioan, horrek baita ere esan nahi digu oxigenoarekin batzen dugula etanola. Gero karbono dioxidoa, CO2 izango dena, eta ura, H2O. Mota honetako erreakzioak, idatziko dugu lehenik eta bain badakigu, hauek etanola eta oxigenoa izango direla gure erreaktiboak, eta lortuko duguna dela karbono dioxidoa eta ura, zergaitik, jartzen duelako lortzen dira. Orduan idazten baditugu, dana segidan, izango genuke horrelako zerbait. Eta hau izango zen gure erreakzio kimikoa. Zuetariko batzuk askotan galdetzen duzue, eta hauek biak horrela agertzea edo aldrebes, hau da, H2O gehi CO2 aldrebes agertzen dira, berdin dio. Batzen dira, horrek adierazten duena da, lortzen dugula hau eta baita ere hau. Berdin dio zein ordenetan jartzen dugun. Eta hau izango zen gure azken erreakzioa. Beraz, esan goratzen dizuet, deskribapenean dituzuela bi PDF, lantzeko ariketa ezberdinetatik zelan idazten diren erreakzioak. Eta ariketa horiek lortu ditut IES Artazarromo institutoa daukan webgune batetik, nahiko interesgarria ariketa bat asko dituztelako ebatzita eta gomendatzen dizuet bertan sartzea.